Bigarren itzuli dotorea egin duela, partidu bakarra baita uste galdu duela, eta aurreneko faseko emaitzak baliatuz, beti gorako postuetan egon da, eta Ordizia bezala azkeneko jardunaldia itxi da bere emaitzaren menpe. Irabazten dena bai batek ere bestek, eta gainera ez dago ez berdinketarik eta ez ezer, zati bertan teknunek irabazi zuenez, Ordiziak behar du irabazi eta teknunek behar du irabazi, eta saskibaloian berdinketarik ez dagoenez, irabazten dugu txapeldun izango da gorka. Esan bezala, finaltxo bat hemen duguna, bigarren fase honetako azkeneko partida, eta sailkapeneko lehen bi postuan daudenak hementxe lehian. Eta oraintxe Ordizia erasoan, hiruko lerroan, ea zer abiatzen duten, 10 eta 17, zazpiko aldea, eta esan bezala Ordiziak irabazi beharra du, txapelketa irabazteko, orain ez dute aprobetxatu, eta jabetza teknumentzako izango da. Hortxe doaz, orain ez du asmatu bikoa, errebotea Ordiziak lortu. Hortxe kontraerasoa, ea bi punturen bila, ez dute lortu, errebotea teknumentzat. Orain hortxe hiruko lerroan da. Teknumeko jokalaria. Piskal lasai hartu dute, joko antolatu. Bikoaren bila doa, ez hirukora ireki, hirukoa jaurtiko du, eta bai, hirukoa 20 gitxi dira dagoeneko. Begira esan dezake, urtetan hartzeko jokalariak bai bosta, oso abila da baloiarekin, eta talde guztia oso ondo bideratzen du, eta beste alde batetik 12, gaia, handia eta zona barruan min asko egiten duen horietako bat. Hango Donostiko partida, bera bakarrik irabazizuen partida, eta pentsatu dugu Ordiziak bere datuak eta hartuko zitula, eta gaurkorako zerbait prestatu, edo zerbait izango da azkeneko txamparako. Orain bi gehi batekoa ikusi dugu, okerrezpanago Ordiziarentzat, hementxe aukera 3 puntutxu gehiago gehitzeko, jaurtik eta libera jaurtiko du. Ordiziako 11 zenbakiak, 12 eta 20, 8 puntuko alde orain. Eta ez da gizte pasaden hori itxaroten ari dira. Orain prest da. Baiak baimena eman du, eta hortxe jaurtiko du. Jaurtik eta librea, barrura, 13 eta 20. Zazpiko aldea orain, 4 minutu falta dira lehen laurden amaitzeko.
ordiziarri, ez da hori, jokalarin bati edo entrenatzaileari. Protestaren bat edo ez dakit. Eta kanpora jumarko du, bai. Entrenatzaileari bi teknika aplikatu dizkio eta beraz zela utzi beharko du. Bara, lehen laurdenean entrenatzaileari gabe geratu da Ordizia, ez dakit ohikoa izaten den? Ez da osoikoa, gainera oraindik aurreneko laurdena ez dakit zer esan dion, edo ez dion esan, edo aurretik zerbait datorren edo ez, baina ez da osoikoa. Baten bat beti bai joten da, azkenen tensio handia egoten da, presio handia, eta gero ez dakit ean artean aurretik zerbait izan duten, eta igual beti hor zai ez, beste partida baterako, baina ez dakit. Pentsatzen dut, entrenatzailea lehen laurdenean kanpora bidaltzeko, zerbait egon beharko duela nahiko ez dakit. Nahiko larri zerbait esan dio. Bai, ez dakigu eta ez dakit jakingo dugun, oraintxe behintzatez. Eta, entrenatzaileari gabe geratu da Ordizia orain. Eta, Bigarren entrenatzaile izen dugu dagoeneko hor, Joseba Caballero, kartu beharko du taldea, eta, taldearen momentua. Hori da, taldearena eta bigarren entrenatzailean ere hortxe, bere momentu orain, azkeneko partida erabakigarri honetan. Eta orain Ordizia bikoa bai. Momentu bat ikusten dugu, 28 puntu, beste aukera puntu asko dira. Defentsan dago partida eta hori ez badute konpontzen, oso zai izango da gaurko partida irabaztea. Egia esan lehen laurdenean, 28 puntuten nuen dagoeneko, Ordiziak 15, puntu asko ikusten ari gara, lehen laurdena izateko. Eta prezipitazio puntu bat edo zegoen daiken edo nervioa, ez da raro hori entrenatzailea kanporatzea, 14 puntu sartzea, dana azkar eta, ez dakit, aurreneko laurdena bukatzen den, laurdertxo hortan itzein, deskantzatu pixka, daize pixkat hartu, eta oraindik 30 minutu gelitzen dira, denbora asko da, baina, bada gerturatzen juteare ez dago gaizki. Segura aski urduritasun puntu bat izango dute, bi taldeek azkenean finaltxo moduko bada, ez da, igoera fasea, baina, bintzat, lehiakorra badira eta irabazi nahiko dute noski, Federazio Kopa, eta segituan amaituko da lehen aurten 26 segundu oraintxe partida amaitzeko, eta ez dakit Ordiziaren aldetik bajak dauden, Joritz ez dut ikusten jokatzen, eta... Joritzek ez du jokatuko gaur, eta printzipioz besterik ez. Ados, hortxe. 13 segundu besterik ez, eta Teknumek izango du azken aukera ez, baina... Hori lesioen aldetik hori ikusten duguen bizkarrez Peru hori urte guztiare horri bilida kilikolo bai ez jokatu nahi, errekaida txiki bat hasi eta azkeneko txampako partido betarako ematen du pres dagoela, ez da egongo seguraski bere formarik onenean, baina oso baliagarria da taldearentzat eta seguraski azkeneko partida hauetan ondo notatu duen pertsona dela. Ondo egingo zion taldeari. 10 segundutxo, hementxe amaituko da, eraso honekin seguraski, Ordiziak izango du azken jabetza. 15:29 aldea murrizteko aukera duten. Bigarren laurdena hasi aurretik hortxe bikoa eta sartu du, baina ez dakit epaiak aurretik ez da. 15:29 aldea nahiko handia da, momentu honetan 14 puntuko aldea. Eta esan dugu, 10 minutu izateko puntu asko dira, agian defentsan pixka bat argiago ibili beharko dute, Ordiziarrak orain badute hitz egiteko aukera eta bigarren entrenatzaileak lehenengo ez baitako hor, egoera lasaitzeko, iraultzeko, azalpenak ematen dituen eta jokalariek ere pixkat motivazio hori hartzen duten. Gero esan, Teknun azkenen talde hona da, esan dut, azkenen oso parekatuta dago, orduan bitatik batek ez badu bere benetako maila ematen eta ez badago partidan benetan sartuta, azkenen alde hori markagailuan ikusten da, eta Teknun oso ondo hasi dan bezala, eta horritza oso gaizki, agian buelta emango dio hain partida, baina argi dagoena da, Teknun talde bezalare oso ona da, eta lehen esan bezala, Donostiako partidan garaia atera zela. Beraz, edo
edo indarrak berdintzen diren, edo beste teknunen gogo berdintxo horretara iristen dira, edo bestela, argi dago partida hau teknunek ere emango dela. Baina, lehen esan bezala, 30 minutu gelditzen dira, bi talde onak dira, eta, boain Ordiziak gora egin dezake, eta teknunek bera. Ea, berzi ikusten dugun. Oraintxe hasiko da bigarren laurdena, eta hortxe ikusi dugu, aulkian Joritz, kaleko garroparekin jantzita, ez baitu jokatuko, esan bezala, 15 eta 29, 14 puntu asko dira, eta bigarren laurden honetan, aldean murrizteko aukera duen, ala beharko du behintzat, atxeden aldira aukerekin iristeko, eta mentxe, bigarren laurdeneko lehen jabetza, teknumentzako, orain ondo lapurtuta olei, baina galdu egin du segituan, ez du aprobetxatzen jakin hori, eta orain teknumentzat beste aukera bat, iruko abiatuko du, eta ez du sartu orain, aukera Ordiziarentzat, hortxe, orain, defentsari alde egin dio baita ere, eta orain bikoa, baina hor min hartuta. Ordiziak pixkat egin behar duena, defentsan gogor hartu, baloiak lapurtu, eta azken Ordiziak egin behar duena da korrika. Baloi hartu, 2 pas eman, eta alik eta azkarren bukatu, eta joko horrekin irabazteko aukera asko izango ditu Ordiziak. Baina berriro bost-bosten kontra jartzen badira, teknunek esperientzi gehiago duke, Pixkanaka adortzen duten, 19 eta 30 orain, beste biko bat, 10 puntuko aldea, 21 eta 30, teknumentzako baloia orain bikoa bilatuko du, ez du asmatu, errebotea ondo Ordiziak, baina falta izango da. Dirudienez orain teknunek ez dozka hainbeste erreztasun, kanasta sartzeko, zaio orain sartzen, eta hori, lehen esan bezala, azkenen Ordiziak errebotea jasotzen badu, eta korrika pixkat egiten badu, aukera asko izango ditu partida irabazteko. Hemen asmatzen badute, gerturatuko dira, 8 edo 7, eraso honetan asmatzeko aukera duten, hortxe Ordizia orain erasoan, bikoa bilatuko du, ez du asmatu luzegi joan zaio hori, eta teknumek izango du orain aukera. Marreko aldea. Hortxe, iruko lerdoan jaurti ezkeinu egin du, orain bai, ez du asmatu, errebotea ondo eskuratuta Ordiziak, hementxe aukera izan dezakete aldean murrizteko, eta falta. Azkenean teknun talde hori, beteranagoa esango genuke, adin gehiokoa da, eta partida gehiago dauzke, orduan, holako partidatan eta pixkan hasten danen, erreztasun gehiago edo izango ditu. Ordiziarrekin behar dutena da, pixka lasaitu, jokatu lasait, egiten bezala, eta azkenen aterako dira gauza. Eta behintzat, ateratzen bada, eta ez badira ateratzen, behintzat, azkeneko momentura arte lehiatu, eta ondo bukatu urtea, ez dago besterik.
Ba, Ordizia behintzat bigarren zati honetan hobeto ikusten ari gara, agian, lasaitasun pixka bat gehiagorekin, hasieran, noski urduri izango ziren bi taldeak, hementxe, titulu bat dago jokoan, eta, hiruko bikaina orain, eta, hortxe, 24 eta 31, zazpi puntura, jarri dira, eta, honek itxura hobea du, lehenengo laurdenean baino, eta horrela txillo marute pixkanaka. Eta Donostiarrei kontrakoz txikitu. Ezkenen hori, partidu guztia nusteta jongo da. Pixkate batek izango du minutu batzuk onak, beste txarrak, eta azkenen jakin barat nork kudeatzen du nobeto minutu horiek eta emozio horiek esango nuke, ez zaude momentu baten ez beran eta ez goran. Azkenen partida luze jongo da, seguraski azkeneko laurdenera arte lehiat eta bertan egon barreko partidua, eta etxera eramango du txapela. Orain azken aldian asmatzen ari ez dena Teknum da, orain dute aukera, zer bilatzen duten, hortxe biko edo irukoa, orain iruko lerroan da, Jaurti ez du sartu, errebote hori, eskuratu egin dute Teknumekoek, orain Uztai azpian da, ireki kanpora biko abiatuko du, bakarra garri zen, baina ez du asmatu. Ordiziarentzako aukeratxoa beste bat gertatzeko. Ikusten du nola jokatzen duten orten behin eta berriz, bai amabiarekin eta oirarekin barruan, bi tipo oso garaiak dira. Eta hori, Ordiziak ez dauka bat espezifikoa hain handia eta hain luzeantzako, baina denan arten lortu behar dute jende hori zonatik atera eta uztaietik alik eta urrutien izatea. Eta azken bi akatsak Teknumenak ez ditu aprobetxatu Ordiziak, orain beste biko bat, aldea pixka bat zabaltzeko, Ordiziak jabetza orain, 5 minutu bigarren laurden amaitzeko, atxeden aldire iristeko, partida irekita, lehiakorra eta hementxe titulua jokoan, Ordiziak zer bilatzen duen, iruko lerroan da, bikoaren bila doa, ez ireki, irukoa izango da, eta barura, 27 eta 33. Ematen dunez gaur Ordiziak ere iruko lerrotik eguna izan dezakela da. Ondo Jaurtik eta onak ari da botatzen, eta sartu beharrekoak sartzen ari dira, eta gaur ematen duenez, kanpoko Jaurtiketaren eguna izan daiteke. Litzateke txarra izango, aurrekoan eguneko langa hori pasazuten, eta egia esan, irukoak bata bestearen atzetik sartzen ibili ziren, eta gaurkoan hala balitz, titulua irabazteko errazago. Gaur ez dut uste unera jongo dienik, puntura iritsiko dienik, baina etzan gaizki ondo, baina bai. Gaur 75 inguru iristearekin uste nahiko izango dutela, eta nahikoa. Eta kostatare iritsiko die, baina hala bada, hobeto. Eta Teknumek, bigarren laurden honetan ez du kasi punturi pilatu. Bai, ez da gizan batera joan diren lehenengoan, baina 4 puntutxo besterik ez. Beraz, argi eta garbi, partziala bintzat bigarren laurden honet. Eta hortxe, ez dute asmatzen jarraitzen, eta Ordiziak aprobetxatu barritu aukera hauek, orain gerturatzeko, atxeen aldira markagailu, aldiek eta estuenarekin iristeko, edo bintzat aurretik, baita eren zergatik ez, eta beste biko bat. Ikusten dugu, azke poliki Ordiziak bere jokoa ginez, baloia ondo moituz, eta bere aukerak izanez, orain markagailu poliki buelta ematen ari zaio. Horrek esan nahi du hori, ez dela ez aurreneko laurdeneko diferentzia hori, eta ez da seguraski Ordiziak egiten ari duena. Orain ea berdintzen den pixkat emaitza, eta gero bigarren zatiari begira partida politxa izango dugu, ikusteko. Hori seguru, titulua jokoan izan da, eta ikusten ari gara, markagailua estutu dela, lehen zatian 14 alde izan dugu, baina orain 6ko besterik ez da, eta utxartea orain, ez da egin hork eskatu duen Ordiziak agian batemati ez zaio gustatu ikusten ari dena, seguraski Teknume entrenatzaileak izan beharko luke. Jokalari entrenatzaile moduko bat, ez da oso ohikoa, baina eranko kasuak izaten dira, eta halako mailatan beti egoten da jokatzari utzi ez dion nahi hori, eta entrenature ez, eta batetik pixkat eta bestetik pixkat,
egoten dira kasuak, ez da osoikoa, eta ez da erreza izango ere ez, beraren lekuan egotea, baina bitu hor daukazu adibide garbi bat, jokalari eta entrenatzaile postua. Bera da entrenatzailea demora dio zehar edo? Bai, kuriosoa. Hortxe, jokalari eta entrenatzailea. Ez dakit nola kudatuko dituen entrenamentuak eta jendearekin, baina, bueno, azkenen hori nik uste dut taldean onartzuko den zerbait dela, eta, bueno, jakin entrenatzailea jokalaria dela, eta jokalaria entrenatzailea dela. Orduan, bueno, alik eta beren eraman, eta, bueno, kuriosoa. Bai, kuriosoa bada bintzat. Baina, bueno, seguru aski hori taldean hitz egin da izango dela, hautatua eta zerbaitegatik hautatuko ez duten. Eta, bueno, 4 minutu atxeden aldira iristeko, 6 puntuko aldea, asko gerturatu da Ordizia orain markagailuan, eta lortzen duten, irist. Zonan jarri dira teknikoak, eta beste iruko bat. Hazi irukoa sartu duen, eta, bueno, ikaragarria, 3 puntura jarri da Ordizia, haze partziala bigarren laurden honetan, eta 3ko festa ikusten ari gara. Ari dira, eta hortxe lapurketa orain, beste aukera bat, hementxe berdinketa lortzeko, bueno, Gari buelta emango zetela laurden honetan, baina, bueno, gertu daude eta ematen duenez bidean, baina, bueno, azkenen, ez zuen erreza ematen eta etzan normala, baina, bueno, ikusten duenez, buelta eman dio partidari, orain hobeto ari da jokatzen, defentsan hobeto, teknini gehiago kostatzen zaio sartzera, eta, bueno, onduntza, puntu batera jarri dira. Bueno, zure hitza jatea berri on baterako bada bintzat, ez da txarra, eta hortxe puntu bateko aldea eta orain jaurtik eta libreak izango ditu, Teknumeko jokalariak 34 eta 35 puntuak besterik ez, esan bez, lehen bi postuetan dauden taldeak jokatzen, Ordizia eta Teknum, Federazio Kopa honetan 34 eta 35, hortxe jaurtiko du Teknumeko jokalariak, ez du asmatu, errebotea Teknumeko, orain zer bilatzen duten, 3 minutu atxeden aldira iristeko, ondo defentsan orain Ordizia, baina bikoa eskuratu du bikain Teknumek, eta aldea berriro ere, eta orain Ordiziak aukera kontuz hor lapurtu dio baloia Teknumekoak, eta orain ere izango dute, honeko kokatu dira Ordiziarrak defentsan. Usten dion, mintzat, aldea txikia izan dadin. Orain 3koa jaurtiko du bakarrik, eta hau ez sartu, baina errebotea bai. Falta izango da. Bueno, olako kasutan hola esaten da, hainbeste puntu desberdintasuna, eta gero zaiena hori izaten dela, partidari buelta eman eta aurretik jarri. Eta askotan esatute, pixkate aurretik jarri bitarten, prezipitazio puntu hori beti egoten dela pixkat, eta lasai jokatu behar dute, ikusi da azken minutu hauetan gauzak ondo egin da parekatutako partida izango dela eta bik indar berdintxoarekin ibiliko direla, orduan, lasai hartu, laurden hau bukatu, eta bigarren zatian, nork jartzen duen bere jokoa bestearen aurretik. Lehenengo laurdena nola amaitu den ikusita, atxeden aldira holaxe iristea ere, 4-5 tartearekin ez da emaitza txarra, horrein di partida erdia jokatzeko litzateke, eta horrein 4koa da, hori segituan irauli daiteke, kostatzen da noski markagailuan aurretik jartzea, baina hortxe dute. Izan dira, bi laurdenetan, bakoitzak bere kartak edo jarri ditu gainean, ez? Aurreneko laurdenan izan da jokoa lasaiago motelago baloia ondo moitu, aukera bilatu eta sartu, karo. Eta hor Teknun garai izan da, eta bigarren laurdenean Ordiziak egin du defentsa hobea, korrika egiteko aukera izan du, eta hor Ordizia hobetu ibili da.
Eta orain Ordiziak falta eskatzen zuen erasoan, ez du epaiak ezer adierazti, 36 eta 53. Zazpiko aldea, esan bezala falta eskatzen zuen, eta posible zen, ze niri ere iruditu zait, izan litekela. Muga, hori, pertsonalen muga pixkat oso zabala jarri dute, oso pintatu dute oso edo eskas ikututako pertsonalak egon dira eta beste golpe asko utzi izan dute, ez dagoela erdi puntu bat, orduan ez dakigu zein da gaurko bidea, epaiak daramaten bidea. Pixkat nasita dabiltza gaur. Bueno, orain 8 puntuko aldea, minutu eta 26 atxeden aldira iristeko. Ordiziarra pixka gehiago berturatzeko aukera duten. Gertu zegoen dela pare bat minutu, kasi puntu batera, eta hori, pixkat tristen dezunen eta beste aldeak gora egiten du, eta pixkat sartzen hasten denean, horregatik esaten dela, seitasun hori izan bar dela, ikusiz, gora bera asko egongo direla partidan zehar, eta ez dago burua jatsi beharrik momentu honetan. Orain hirukoa sartu du, baina etzen balizkoa. Baina baloia Ordiziarentzako izango da. Eta minutu eta 13 falta den honetan. Ea Ordiziak lortzen duen. Horren aldea pixka murriztea. Hortxe, hirukoa jaurti, eta orain bai, binea. 39 eta 44. Defentsa bat egiten duten. Bigarren laurden amaitzeko eta beste erasorako aukera duten Ordiziarrek. Teknum erasoan orain bikoa bilatuko dute, ez zegoen inor hor, eta baloia Ordiziarentzako. Orain beste bi edo 3 aukera izaten duten, edo, lehen esan bezala, 4-5 punture ez dago gaizki, partida zegoen bezala ikusita, eta aber nork sartzen duen hau. 30 segundu azken aukera izango du Ordiziak, aldeak murrizteko. Hortxe hirukoa bilatuko du, ea sartzen duen hau, bikain beste hiruko bat, 42 eta 44, emaitza ezin hobea, atxeden aldire iristeko. Momentu bat ez bira besterik ez, eta orain Teknumek aukera, bikoa asmatu du, baina ez da emaitza txarra, 4 segundu, 3. Metxe amaituko da, bigarren laurdena, jaurti beharko du. Inustu marka joan hor, arazoren bat dagoela. Daude. Egia da, oraindik ez direla markagailuan horretik jarri partidan zehar, baina hortxe daude. Esan bezala lehenengo zatia Teknumentzat izan da argi eta garbi, 14ko aldearekin joan dira, eta orain bigarrenean Ordizia izan da nagusi. Eta hortxe ikusten ditugu jokalariak elkarrekin gauzak jokaldiak eta errepasatzen edo hitz egiten, akatsak zuzendu nahian. Eta gogoratuko dugu, Ordizia horren lehen entrenatzailerik gabe dagoela. Eta ikusten ditugu jokalariak orain, nolabait entrenatzailearen rola hartuz edo bata bestearekin. Joseba bain ikusten dugu, baina ez dakit, epaiekin hitz egitera edo joango zan, edo ikuspuntuak konfrontatzera edo ez dakit zer, eta hori jokalariak beraien artean, hori ondo dago, azkenen entrenatzailearen faltan jokalariak ean kontu hitz egitea eta ondo dago. Eta orain bere Josebaren denbora izango da, eta ea berze... Hortxe txoko batera joan dira orain, eta orain bigarren entrenatzailea hortxe azalpenak ematen. Hortxe ikusten ditugu. 42 eta 46, seguraski azalpenak emateko
gehiago izango duena oraintxe bertan agian teknikoa da, ze bigarren laurdena eskasa izan dute, ez dituzte puntu asko pilatu, Ordiziak bai, eta esan bezala, atxeden aldian gara, 42 eta 56, tartetxo bat hartuko dugu, eta ondoren izango gara bueltan 3. eta 4. laurdenekin gero arte. Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da Ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria. Batbi. Haudek beste kaldean.
Bueno, ametxe gara bueltan, Ordizia eta Teknumen arteko partida ikusten ari gara. Sailkapeneko lehen bi postuetan dauden bi taldeak finala, esan genezake finala dela gaurkoa, irabazten duenak Federazio Kopa irabaziko du, eta unionetan 4 puntuko aldea besterik ez. 42 eta 46, oraintxe Teknumen aldeko markagailua, eta esan bezala 4 puntu besterik ez, bi laurden jokatzeko. Ordizia entrenatzailerik gabe, bigarren entrenatzailea, eta lehen kuriositate moduan aipatu bezala Teknumen aldetik jokalari entrenatzailea dute. Segituan hasiko da Ordiziarrek hirugarren laurden honetan aurretik jartzeko aukera duten lehenengoz partidan. Oraintxe irasoan Ordizia orain baloia galdu du. Teknumek lasai hartuko du. Hortxe da 8 zenbakia. Zer bilatzen duten barruan dira. Bikoa edo irukoa, hortxe irukoa jaurtiko dut egin marra zapaltzen ari dute zen, ez du asmatu baina Ordiziak aukera orain erasoan kontuz baloia galdu gabe Ordiziarentzako, ez da? Eta bueno, orain punturik ez, hortxe Ordizia jaurti irukoa, ez da sartu barrutik, atera da baloi hori. Eta hortxe 4 puntuko aldea mantentzen da. Teknumek izango du aukera orain. Hortxe bikoaren bila, ustai azpitik ez du sartu, errebotea Ordiziarentzako. Epa, kontuz hor. Ara. Orain Ordiziak baloia ustai azpitik orain bai bikoa 44 eta 46, 2 puntuko aldea. Hor dago azkartasuna Ordizian, azkenen Ordiziak azkar jokatu behar du, badakit 2 eta 3 eta 4 aldiz esan detela, hor dago Ordiziarren jakoa defentsan eta korrika egitean dago. Ikusten da noain Teknumek bigarren zati honetan oso zabalik hasi da jokatzen, barrutik oso gutxi eta kanpotik barrurako joku hori nahi dute egin, eta Ordiziak berriz balen bezala, defentsia hartu eta korrika. Hortxe zuen aukera Ordiziak orain partida berdintzeko edo aurretik jartzeko eta falta eskatzen zuen, baina epaileak ez du adierazi eta orain beste aukera bat. Ez du asmatu orain Teknumek, eta hementxe berdinketa lortzen duten, oraintxe lehen berdinketa partidako lehen berdinketa, ados, orain markagailuan, ez da egitzergati jarri duten, orain bai, 46na, eta utxartea, utxartea. Zaila gustatu, nola hasi duen hirugarren laurdena Teknumeko entrenatzaileari. Bai, hala ikusten da, zatik Ordizian jarraipena pixkat emanez, baloia azkar moitu nahi du eta beste zutaiera azkar iritsi eta alik eta Teknumek berriz kontrakoa, lehen bezala baloia ondo moitu, bere aukera lortu, danak oso zabal jartzen dira, erdiko zona guzti hori libre utziz, eta kanpotik barrurako joku hori hortan saiatuko da seguru eski zati honetan. Hortxe ikusten dugu, Teknumeko entrenatzailea, jokalariare badena, zalpenak ematen, esan bezala hirugarren laurdenaren hasiera, bigarren laurdenaren nahiko antzekoa izan da. Teknumek ez da asmatzen ari eta Ordizia berriz bai. Eta hortxe, emaitza berdinketa da, 46na, lehen aldiz partidan ados markagailuan. Oraintxe, kantxara doaz jokalariak eta utxarte honek zerbaiterako balio ote dien Teknumekoi eta Ordiziak ere itzen gozio noski. Zer ikusten dugun orain, hirugarren laurdeneko 8 minutu hauetan Ordiziarentzako onena, oraingorekin jarraitzea. Ikusten da baita igual Ordizian hasierako presa horiek eta hasierako prezipitazio horiek pixka talde indutela eta bain lasaiago bezala jokatzen ari dira edo benetan nahi dutenara jokatzen ari dira eta horrek beste lasaitasun bat ematen die eta horrekin jarraituz aukera gehi izango ditu partida aurrera ateratzeko. Baina, esan bezala, berriro
alduenean teknunek baloia barrura jokatzen du, eta hor oso garaiak dira, eta Ordizia argi ibili beharko du. Barruko jokor. Horretxe 48 ados markagailuan 7 minutu eta 26 segundu 3. laurden amaitzeko, oraindik partida geratzen da, eta gogoratu titulua dagoela jokoan, beraz partida garrantzitsua bi taldentzako, eta orain Teknum da erasoan hortxe jaurti du, ez du asmatu Ordiziarentzako, eta mentxe aukera markagailuan aurretik jartzeko lehenengo aldiz, ez dute asmatu ez dira ulertu, eta Teknumentzako baloia orain. Ez dute nahi aurretik jarri partidan, zai egongo dira azkeneko momentu arte, baina, bueno, esan bezala orduan da lehentxo jarri aurretik, hobeto eta laseixo jokatu eta horrekin aukera izango dute. Askotan pasatzen da, hortxe eduki aukera markagailu iraultzeko eta ez dakit baloiak ez duen sartu nahi edo, baina askotan pasatzen da hori. Eta ikusten ari gara, orain ez du asmatu ez da ere erasoan, baina orain beste 3. aukera bat, oraingoan lortzen duten markagailuan aurretik jartzea, horrek psikologikoki ere eragina du, 3. eta bikain asmatuta, baina ez du balio, ara. Bikaina zen, eta oraintxe, ez da egin ora joan garen, hortxe, Ordizia erasoan ikusten dugu, biko bilatuko du, ez du asmatu, luze, Teknumentzako aukera orain 48, ez du nahi Ordiziak horti jarri. 3. lerroan, Ordiziako ez barkatu, Teknumeko 3. jaurti, ez du sartu, beste aukeratxo bat Ordiziarentzat, akats asko azken jokaldi hauetan, eta ea oraingoan lortzen duten, hortxe doa bikoaren bila, oso gaizki hori, eta orain Teknumek aukera, ondo sartu du eskua hor, eta baloi Ordiziarentzako izango da gainera. Ez du inorrek sartu nahi, ez du inorrek hartu nahi. Oso danak gora bera dabiltza, prezipitazio askorekin, urduri edo ez dakit, ze pasatzen den laurden honetan. Ez dira fin sartu, bitaldeak. Momentuz puntu gutxi ikusten ari gara, hortxe 3. orain ez du asmatu, hau erez, eta Teknumentzako orain aukera, demora bat, badoaz sartu gabe, orain Ordiziak, eta falta adierazi du epaileak. Teknumentzako izango da baloia, bi jaurtiketa edo bi jaurtiketa ez. Baina jabetza Teknumentzako izango da 48, partida ezin parekatuago, markagailuan ados, eta joko aldetik ere, inor ez da asmatzen ari orain. Hortxe ireki du Ordiziak ondo bereskuratu, hementxe aukera bat, falta izan da, ez da, edo? Ez du zer adirazi? Epaileak ere, jokatzen uzen ari, eta oraintxe ere denboran aurrera edo atzera egin dugu. Ordiziak aukera hementxe aurretik hartzeko bikoa, ikusi dugu, lehenago. Errepikapen moduan. Hori da. Hauntxo esan moduan, inor ez da asmatzen ari, 3. laurden honetan, puntu gutxi bilatu dituzte. Iste hogei. Begoi ez, gutxixo. Aurreneko kasi puntura bidea zeukala edo, baina, hasierako berotasun horretako zea zala, eta ez duguen besteko puntuazio alturik ikusiko. Teknume du baloia orain. Baina, leheno ikusi dugun falta da.
Hortxe ikusten dugu orain Teknun erasoan. Ikusi dugu irazi eta orain Teknumentzako Teknumek orain baloia 58 markagailuan, hortxe 3ko jaurti, ez du asmatu, baina epaiak zerbait adierazi da zuen. Eta oraindik ere punturik ez dute sartzen, ez dute asmatzen. 3. laurden honetan uztaiak txikitu dira, bi alde ez dago sartzeko aukerarik. Ordizia erasoan orain 58 eta ez dute aurretik jarri nahi, hortxe falta eskatu du eta orain epaiak adierazi du. Bi hortik eta izan ditu. Hementxe aukera paregabe aurretik jartzeko lehenengo aldiz. Kosta zaie eta jaurtik eta libreen bidez eukiko dute aukera aurretik jartzeko 58 4 minutu 3. laurdena amaitzeko eta hortxe lehenengo jaurtik eta librea lehenengo aukera markagailuan aurretik jartzeko. Orain bai. Eta honen noski psikologikoki eragina izango du. Markagailuan aurretik ikusteak eta Teknubiaren noski atzetik ikusteak. Lehenengo laurden hasi duten moduan, orain gauzak asko aldatu dira. Bigora. Bigora eta orain partida aldapa bera ematen du jarri dela eta aprobetxatu beharreko minutuak. Abantail txikitxo bat hartu eta a ber nola iristen diren bukara. Ni uste hemendik aurrera 6-8 puntuko abantaiak kontutan hartzekoak izango direla, orduan da denbora gutxi eta ematen denez indarrak asko berdindu dira, orduan partida oso gertu izango du hemendik aurrera. Esan bezala, partida amaitzeko gutxiago falta den nenean, aldeak noski garrantzitsuago izango dira, nahiz eta 6-8koak izan. Eta bi aurretik dena Ordizia da. Eta Ordizia den pixkat 6 edo 8 gizentzia lortzen duen taldea, orain beste biko bat, 52 eta 58. Eta orain erasoan Teknun. Ez du asmatu. Eta baloi hori Ordiziarentzako izango da 52 eta 58, lauko aldea eta esan dugu. Partida amaiera gerturatzen doan egin, aldeak ero eta zailagoak izango direla iraultzeko. Eta orain laukoa duena. Etxeko taldea da. Oso etzaile ondo ikusten, Teknuni aurreneko zatiko indar hori galduko bazuen bezala edo, ez du hain errez jokatzen momentu honetan eta ez du hain beste erreztasunik aurkitzen eta poliki bada ere ematen du goruntz datorrela eta Teknukoek Ordiziarrek hobeak izango dituztela, Donostiarrek baino. Ordizia dinamika honean orain biko aldea, aukeran, hobe gaizki hasi eta ondo bukatu, alderantziz baino. Eta Ordizia hori egiten ari da, atzetik aurrerako bidea. Eta amaieran ere, ala esan daiteken, orain ez du asmatu eta Teknumentzako aukera
Hortxe, iruko Aiaurti eta barrura. Kontuz orain, berriro ere teknomekoak aurretik jarri dira. Puntua gora. Kolperen bat hartu du. Eta hortxe bat besteari azalpenak ematen nola izan duten kolpe hori. Aiaurtik eta libre izango ditu. Azken minutu hauetan puntu gehiago ikusten ari gara, bitaldeen partetik. Minutu besterik ez, hirugarren laurden amaitzeko. Eta ez du aprobetxatu erasoa Ordiziak. Hortxe bosten makia iruko lerroan Aiaurti egingo du irukoa. Eta ez du asmatu zorionez Ordiziarentzako. Eta hementxe 50 segundure faltan. Ordiziak aukera orain irukoa bakar-bakarri bota. Ez du asmatu errebotea teknumentzako. Orain partida erotu zaigu, eta beste biko bat, ara, hau, zaioko meni, Ordiziari, 55 eta 61 bat, seira, 30 segundure faltan, azken erasoa edo azken biak izan bitezke. Ea asmatzen duten, mintzat hirugarren laurdena aldea istuagoarekin amaitzeko. Ara, hor ez dira ulertu, eta nume beste aukera bat, eta ez du asmatu, baina errebotean bai. Eta irukoa bakar-bakarri bilatuko du. Ez du utzen ezer galtzeko eta ez du asmatu. Eta falta orain. Falta, 4 segunduren faltan. Hirugarren laurden amaitzeko ez da modurik onena Ordiziarentzat. Laurden hasi den bezala ematen zuen Ordizia pixka partiduari hartua zuela bidea eta gauzak ondo egin eta pixka poliki eta Donostiarrek bere uztetoztela, baina ondo eman dio buelta teknunek partidari. Azkeneko minutuetan pixkat partida nahastu egin da eta hortan Ordiziarrak baina bilagoak dira Donostiarrak.
eta azkeneko minutuetan tiro libre bat dela, tiro bat azpitik bakarrik dela, ikusten dunez dagoeneko 8 puntura iritsi dira, eta lehen esan bezala, ja 6-7 puntu hauko abantai hauek pentsatzeko gauza izango da. Azken laurden honetan nola ateratzen diren gauza. Hirugarren laurdena oraintxe amaituta 55 eta 73, 8 puntuko aldea, Ordizia atzetik, ez da emaitzarik onena, azken laurdenari aurre egiteko, baina 10 minutu luze dira, saskibaloian gehiago, eta aukera edozein taldek du, titulu irabazteko, orain seguraski, Ordiziako bigarren entrenatzaileak izango ditu, gauza gehiago aipatzeko, azken laurdenari begira, 8 puntuko aldea esan dugu, partida amaierare iristen doan einean, aldeak gero eta pixutxoago egiten direla, baina 10 minutu badira. Era askoko partida, usten ari garen ez dago halako talde bat aurretzen duenik, bakoitzak bere minutuak izaten ditu eta horiek aprobetxatu, baina ondoren bera dator eta besteak bere jokoa gartzen du. Baina hori ez da arriskutsua da, zatik azkenen denbora gutxi gelditzen da eta abantaila dagoeneko interesgarria du teknik. Azken laurdenari egingo diote aurre orain, eta 8 puntuko abantailarekin egingo du talde donostiarrak. Ordiziak saiatu beharko zen berriro defentsan ipurdia getxi, hortzak estutu, alik eta baloi gehien lapurtu eta korrika joko horretan lehen esan bezala ez dauka parekorik, baina ez dago gaur egual ez da eguna edo ez dago, eta baita esan bezala aurrean ere talde on bat dugula eta bere jokoa egiten, eta gaur ikusten denez bere jokoa Ordiziaren gainetik dago. Ikusi gare orain amarrera, pixkat hasi da aldea pixkat gizentzen orain momenturik txarrenean, baina Ordiziak orain bikoa, 8 berriro ere, 57 eta 75. Defentsan egin behar du lan, Ordiziak orain gero erasoak aprobetxatuz pixkat gerturatzeko. Noski bi taldeak dira onak, hortxe bigarren postuetan daude. Eta beraien merituengatik izango da. Eta orain Ordiziak izango du baloia, ez du aprobetxatu teknumek eta hemen aldea murrizten duten pixka bat. 9 minutuan gauza asko egin daitezke. Horretarako lan ere ondo egin behar dago. Eta hala izaten den. Ordizia erasoan orain oloia mugitzen, orain ez dira ulertu eta teknumekoak bakarrik aukera izango du hortxe bikoa sartzeko. Eta noski asmatu. 57 eta 67, amarreko aldea. Hau entzuten duen? Ez dakit entzuten duzuen hemen musika. Agitzu hemen Idiazabalen gaudela, gero emakumezko finala dugu eta hementxe musika jarrita dira. Baina, gu hementxe beste final bat ikusten ari gara orain. 10 puntuko aldea 57 eta 67. Musika entzuten badute eta gure ahotsa ez bazaio gustatzen, musikaz disfrutatu eta partida ikusi dezatela, eta jazta. Hori da, aukera bikoitza, hortxe aukeratzeko, musika edo gure ahotsa. Ara. Hirurogeita zazpi.
Ondo orain, barrura, 76 eta 71, bosteko aldea. Agian azkeneko ataki hauetan Ordiziak lasaitasun puntu bat izan beharko luke, oso kanpoko jaurtiketako beste bat, eta ez dira sartzen, eta ez dakit lasaitasun bat hartu beharko du, baloia ondo moitu eta aukera hobeak bilatu, zatik azkenen poliki aurrera dijoazte beraien abantaia, eta hobe bikoa sartu eta ez hirukoa. Baina, bueno, a ber, 5 minutu. Ikusten ari gara egian, eta nervioak edo, baina prezipitatzen ari dira ez, hirukoen bila, eta agian, hobeto esan da zuk esan bezala, aseguratu, binaka joan, eta ze bestela ez du esmatzen. Beraiek asko komplikatzen ikusten duzenez, 2 hiru pase eman, eta beti edo barruan saiatzen dira jokatzen, orduan, joko erreza eginez, hor da biltzen. Eta orain bikoa sartu du, eta ez tegiz bigei bat? Bira, bikaina. Bigei bat, orain txaukera 11 zenbakiak 69 jartzeko eta 4 puntura jartzeko. Eta sartzen badu, 4 puntura jarriko lirateke, eta 5 minutu faltan, oraindik partidaren barruan, baina komenigarria izango zen, pixkat gehiago gerturatu. Nahiz eta itxura guztia dagoen azkeneko minutuan erabakiko dela partida, baina bazpare aurretik pixkat jun murrizten tarte hori, eta azkeneko aldi horretara lasaiago iristeko energia batekin nintzen. Asmatu du eta Laura jarri dira, eta jortiketa librea bota baino esan genezake, psikologikoak bintzen motibatuta ikusten dira, Ordiziarrak. 4 puntu besterik ez, orain teknumek aukera, defentsan bat egiten duten Ordiziarrek, eta gero erasoan aukera duten. Bikain kendu dio ara, falta dirazi du. Eta bi jaurtiketa libre izango ditu teknumek ez bi jaurtiketa ez. Utxartea orain, utxartea. 4 puntuko aldea, 4 minutu terdi partida amaitzeko, tituloa nork eramango duen jakiteko, eta partida guztiz irekita dago. Irekita, bai, 4 puntu ez da asko, eta asko da partida doan bezala, baina, hori nik uste dute oain teknutek, oain arteko joko berbera jarraituko duela eginez, ondo moitu baloia, beti bere aukera lortuz, eta ondo joan zaio orain arte. Eta Ordiziak, pixkat ni uste barko zuela, pixkat partida nastu edo azkartu edo joko bizi hori saiatu jartzen, partida alik eta lehen berdin du, eta azkeneko 2 minutu horietan, urte guztiko azkeneko 2 minututan jokatu hori da. Oraintxe azalpenak ematen Ordiziako bigarren entrenatzailea. Azken 4 minutu hauek ondo kudeatu beharra daude. Lasai jokatu, buruarekin, prezipitatu gabe, eta pixkanaka gerturatzea lortzen duten defentsa bat eginez. 69 eta 73 laueko aldea, 4 minutu besterik ez, tituloa koan. Martxan jarriko duena, teknu izango da, Donostiarra jarriko dute baloia jokoan. Dirudienez Ordiziak zona jarri da, 2-3ko zonan, ez dute nahi baloia barrenean jasotze hortan, eta hortara jokatuko dute, azkeneko minutuetan, edo ez dakit bakarrik izango den momentu honetako gauz bat, edo hemendik amaierarako defentsa aldaketa izan daike. Orain pazientziarekin hartu beharra du, Ordiziak orain aprobetxatu eta beste bi gehitu behintzat, aseguratu. Eta hortxe, bira jarriko lirateke. Bikain, baina gero asmatzen ez badu eta teknumek asmatzen badu. Behar direna da hori, atake bakoitzean zerbait positibo atera, edo biko bat, edo pertsonal bat, edo horrengoan bezala 3ko bat ez dela sartu, baina zerbait atera, bestela komplikatu egingo da partidaren garaipena. Teknumek aukera orain, ez da asmatu 3ko hori Ordiziak eta Donostiarrek izango dute aukera gehitzeko, zer egiten duten. Bikoa edo 3koa bilatuko du, ez da asmatu, errebotea Ordiziarentzako, lapurtu dio, baina berreskuratu du, Ordiziak hemen aukera, gerturatzeko, asmatzen duten oraingoan.
presioa sartzeko behintzat. Donostiarrei bikoa ez du asmatu eta errebotea Tegnumentzako. 3 minutu partida amaitzeko eta 20 segundu. 3ko lerroan baloia mugitzen orain Donostiarrak. Ea ba, 3koan bakarra gari da, Jaurti eta asmatu egin du. Pena, ba, saskiratze hori oso importante izan da. Hemendik aurrera askora baldintzaten du Ordiziar taldeak, lehen zerbait atera behar bat zuten ataike bakoitzean, hemendik aurrera zer esanik ez. Orain bila hortik eta izango ditu, Laura gartzeko aukera, baina denbora 3 minututik bera gaude eta hori, gauza zailtzen ari da. Baina lehen esan bezala, Tegnunekok esperientzi gehiago daukete eta azkeneko minutuetan lasaiago jokatuko dute edo pentsatzen dut, orduan, hor joko psikologiko horretan ean hor garaia ateratzen zaigun gaurkoan. Lehenengo asmatu du eta bigarrena sartzen badu, Laura esan bezala jarriko lirateke. 2 minutu eta 55 segunduren faltan. Bai, asmatu du, 71 eta 75, defentsa bat egiteko aukera duten orain Ordiziarrek. Eta asmatzen duten, lauko aldea, Donostiarrak erasoan 3koa ez bikoaren bila, orain 3koa zabaldu, keinu egin du, orain 3koan bakarra garri da, Jaurti, ez da asmatu, errebote hori, hartu behar Ordiziak, orain ondo hementxe aukera gerturatzeko. Hementxe aukera presioa sartzeko, eta? Ara. Bai. Bueno, bintza puntua gehitzeko aukera. Holako partidatan azkeneko minututan hori Jaurtik eta libreak oso garrantzitsuak dira azkenen, hori ez dakizu ikusi bezala, zela erdiko pertsonal batekin, biko Jaurtik eta libreko marratara bialtzen zaitu, hau beste 2 puntu lortzeko aukera, eta denborak ez du aurrera egiten, eta gerturatu egiten zara. Hementxe aukera, eta sartu du, lehenengoa. 72 eta 75. Hementxe, sartuko balu, 2 puntura besterik ez, eta partida maiera, gozo garriko zaigu. Sartzen duen, maika zenbakiak hortxe bigarren Jaurtik eta barrura, 2 puntu, orain defentsa bat behar du, Ordiziak. Eta estutasunetan jarri, Donostiako taldea. Berriro banakako defentsara pasatu da Ordizia, bere taktika aldatzeko unea iruditu zaio, gerturatu da eta orduan guain ja gorputz arteko lehia nahi du eta ea ondo ateratzen den. Hortxe, baloi guztiak azken unera arte lehiatzen ari dira. Noski tituloa dago jokan eta hemen inorrek ez du galdu nahi. Eta halaxe erakusten ari dira partidan, 73 eta 75, 2 puntuko aldea besterik ez. Donostiarrek baloia orain. Ia lapurtu du, baina ez du lortu orain bikoa, ez dute asmatu eta orain Ordiziak errebotea, orain lasai hartu gara dute. Aseguratzen dituzten. Puntutxo batzuk, hortxe bikoa bilatu barrura, baina pena izan da hori, hortxe aukera zuten partida berdintzeko. Partida berdintzetik, oaintzuk baloia galdu dezuen, barrezuna da saiatu, kontra zure baloia lapurtu eta berriro katxori berreskuratu arazi. Bestela, orain hauek 2 puntu edo sartu ezkero, 4-5 puntu horiek oso kaltegarriak edo izango lirateke. Orain beste biko bat Donostiarrentzat eta aldea 7 joan zaigu. Laura, barkatu, Laura. 77 joan dira, aldea laukoa da. Hortxe 3 ordu, asmatu du. Goxo, 76 eta 77 puntu batera besterik ez. Minutu eta 23 segundu falta dira. Hau gozo dago, titulua nork eramango duen oraindik erabakitzeke, guztiz puntu bat besterik ez.
orain garrantzitsua, defentsa on bat egin eta aurretik jartzeko. Aurretik jarri eta ero partidua kudeatu. Hori da. Hor esperientziko jendea bai eneko ikusten dugu, eneko Duran hor, zaharrena izango da, arek hartu beharko du taldearen menpe, baina behitu. Beste hiruko bat, eta Utxartea. 76 eta 80, lauko aldea, minutu eta 10, Utxartea. Ba, bueno. Hemen egon dezake partidua, lau puntu hauek, uste hirukonek min asko egingo diola taldeari, eta ez dakit, ez dut argi ikusten partidaren amaiera hau. Bueno, edo zer pasaliteke, hemen Saskibaloian bate daki, segundu gutxi batzutan, zer gertatzen den, edo zer pasaliteke, lauko aldea, eta bueno, orain Horriziak egin behar du denbora, aldik eta denbora gutxien pasatu, 2 puntu bilatu eta gero ez da pertsonala egin eta jaurtik eta libreta saiatu bidaltzen Donostiarrak, bestela beraiek oraindik 2ko abantaila izango lukete eta bueno, baloi aldetik alde moitzeko lasaitasun hori oraindik kontu egongo zen eta bueno, ez dakit horre entrenatzaileak jakingo dute hobeto eta kanpotik dana oso horrez ikusten da, baina hor bakoitzak bere bidea jarraituko du. Ba bueno, segituan sartuko dira kantxara, azken minutua jokatzeko, minutu eta 10 segundu. Eta 10 segundu hori aipatuko ditugu, 10 segundu Saskibaloian asko delako, batez ere bukaeran, partida amaieran. Lauko aldea, ea ba, Ordiziak magia pixka bat egiten duen eta markagailu iraultza lortzen duen. Baloia izango dute etxekoek. Hortxe ba, jokoan minutu besterik ez partida amaitzeko. Ordiziak aukera horren kontuz, 3ko jaurti du oso urrutitik, ez du asmatu errebotea Donostiarrentzat. Ba hortxe egon liteke kasi partida. Orain faltaren bila, bai, urratsak eskatu ditu, baina bai. Ba hortxe, nik uste, hortxe zegoela partida, hortxe orain badago aukera noski, baina gero eta zailago, 53 segundu orain. Jabetza beraiek dute, oraindik ez dute bila hortiketako tope hori, orduan ez dakit. Bueno, ba, hortxe. Aldetik alde saiatuko dira baloia pasatzen Donostiarrek, Jagebegotza azkeneko segundura arte mantendu eta zerbait atera. Eta oraingo honetan atera dute. Eta ni uste partida amaietu dela momentu honetan dea. Ba horren bai, 6ko aldea, 30 segundure faltan, ba, bueno, hemen ja gauza askorik ez dago egiteko, 3 hori sartuko balitzakian esperantzaren bat egongo litzateke, baina dagoeneko 28 segundu eta... Bai. Bueno, pena bat, baina hori, azkeneko minutuak hobeto jakin izan ditu Teknunek jokatzen, eta ez dago besterik, hobeto jokatu du momentu garrantzitsu horiek, hobeto ateratzaizkio minutu horiek, eta bere abantaitxo hori hartu du, eta hemen 6 puntu alako partida batean, asko da. Ba, bueno, bintza partida politia ikusi dugu, hasieran desorekatuagoa izango zela zirudien, azkenean Ordiziak eman du aurpegia, eta, partida politia bat eskaini digute. Azken aurten honetan 3 ez dabiltza sartzen, baina, hortxe amaituko da partida 15 segundu. 10 orain Teknumek izango du erasorako aukera, baina ez dute erasorako autu ere egingo. Eta amaitu da dagoeneko uste dut. Bi tiro, bale, falta orduan. Bila hortik eta 9 segundure faltan. Hau amaituta dago. Baina, Ordiziarrak saiatu dira. Gogotik egin dute lana. Eta, demoraldia amaitzeko bintzat lehiatu dute eta ez da modu txarra. Azkeneko momentura arte egon dira partidan. Partida hasi den bezala ematen zuen beste bide batetik egongo zela, baina azkenen buelta eman diote, partidu orekatu bat jokatu dute eta azkeneko minutuetan esperientziak eta joku hobeak bideratu du
oraindik ez da bukatu, baina ematen denez, garaipena Donostira joango da, txapela Donostira joango da, zoriondu Teknun, zoriondu Ordiziarrak, eta esan bezala orain danak deskantsatu ondo, eta horrengo urtera dana hobetzen den. Bientzako bintzat pozgarriena, denboraldia jokatzen amaitu dutela, ez da gutxi, pandemia garaiotan, eta orain partida amaituta 6:82, Federazio Kopa, Teknumentzako Donostiara joango da, titulua, eta Ordizia hortxe geratu da. Puntu gutxira, lehian izan dira partida osoan zehar, partida barruan irekia izan dugu, baina azken unean, hobeto kudeatu dute markagailua Donostiarrek, eta beraz, esan bezala, Federazio Kopa hau, Teknumentzako izango da. Eta, esan bezala partida polita eskaini digute jokalariek, lehiatua, eta, mintzat, osatu dugu, kirolak. Eta hori, eta esan behar baita, galdu duten partidu apurretan Ordizik horten, Teknunek bi irabazi zizkiela, bai lehenengo fasean da bai bigarrenean, biak galdu dituzte, talde sendoa delako, talde esperientzi duna delako, eta, honek Ordizia oso talde gaztea da, eta alako partidak eta alako tensioko partidak eta zerbaitek jokatzen duzun partidu horitan, esperientzia emango dio, eta onerako izango da lan uste dut porrot hau. Nik uste harro egoteko modukoa dela, Ordiziak egin den denboraldia, eta nola amaitu duen ere, itxura hona eman dute, lehiatu dute, eta zorionak eman besterik ez, Donostiako taldeari, Teknumi, Federazio Kopa irabazi dute, eta orain, esan bezala, datorren denboraldiari begira, atsedentxo bat hartu lehenengo, ez baita denboraldi erraza izan, atsedentxo bat hartu eta datorren denboraldia, indar gehiagorekin, indar berrituta, itzuli eta itxura hobego eman. Besterik ez da falta. Besterik ez dago hori zuk esan bezala, garaipenik handiena bientzako, lehen esan bezala, amaiera jokatzen, urtea jokatzen bukatu dutela, eta hori hortatik hasita danak irabazi dute. Gero, azkeneko txapelketa hau sortu da, talde hoberenak irabazi du, bigarren Ordiziarrak bigarren geldituko dira, bere iritsi diren lekura iritsita, eta, ez dago beste esanik, deskantsatu dezatela, eta horren urtean, bueltatu daitezela ahalik eta hoberen. Titulua Donostiara, gure partetik besterik ez, Patxi Olano, mila esker. Eskerrik asko zurire, oso egun politiak izan dira turitzako, niretzako esperientzi berri bat, baina, aberasgarria. Aberasgarria eta, datorren urtean ere, hemen izaten garen, Ordizia jarraitzen, eta zuei entzule esan, mentxe seietan beste final bat dugula. Gaurkoan, Añorga eta Eibar izango ditugu, orezko mailan emakumezkoetan finala jokatzen. Eta beraz, ez urrutira joan, orain atsedentxo bat hartu, komunera joan, pixa egin, zerbait jateko hartu, eta seitan, puntu-puntuan hementxe izango gara UPA telebistan, Eibar eta Añorgaren arteko partida ikusteko. Gero arte! Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da Ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak.
indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria.